Bihotz batez alkaturik zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aldarean aurkitzen da Kristau alaitasuna, Kristau alaitasuna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Heriotzaren lokarriak etenik Jesukristo berpiztu duen jainko bizi emailea izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, aitor ditzagun gure pekatuak eta hurbildu gaitezen uste osoz gure hartzaionagan haren barkamena lortzeko. Jesus jauna, gu salbatzeagaitik gizon egin zinena, erruki jauna. Jesus jauna, guri bizia emateko hoi eta piztu zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, gu aitagana eramateko zerura igo zinena, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun errukitsua, egizu zure seme Jesukristoren piztueran, parti izan dezagula benetan, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan Filipoko jendea Pauloren eta Silasen aurka altxatu zen, eta haiei jantziak kendu eta zigorkatzeko agindu zuten agintariek. Zigorrada asko eman ondoren, kartzelara bota zituzten, kartzelariari arreta zaintzeko aginduz. Agindu bezala kartzelariak barrueneko gelan sartu zituen, eta oinak zepoan lotu zizkien. Gauerdi inguruan Paulo eta Silas otoitzean ari ziren, jainkoa kantuz goratzen. Gainerako presoak entzuten zeuden. Bapatean hain lurrikara gogorra izan zen, kartzelaren oinarriei ere dardar eragin baizien. Eta kolpetik ate guztiak zabaldu ziren, eta denen kateak askatu. Esnatu zen kartzelaria eta espetxeko ateak zabalik ikustean, ezpata atera zuen bere burua hiltzeko, presoek ihes egin zutelakoan. Baina Paulok oihu egin zion. Ez egin kalterik zeure buruari, guztiok hemen gaude eta. Kartzelariak argia eskatu zuen eta arrapaladan barrura sarturik, Pauloren eta Silasen oinetan auspestu zen beldurrez dardar. Gero, kanpora atera zituen eta esan, jaunak, zer egin behar dut salbatzeko? Haiek erantzun zioten, sinetsi Jesus jaunagan eta salbatuko zarete zu eta zure etxekoak.
Eta jaunaren hitza iragarri zieten ari eta haren etxeko guztiei. Gaueko ordu hartan bertan, kartzelariak berekin eraman eta zauriak garbitu zizkien, eta berehala bataiatu zen beretar guztiekin batera. Ondoren, bere etxera igoarazi zituen, maila jarri eta famili festa egin zuten, Jainkoagan sinetsi zutelako. Jaunak esana. Zeure eskuinez salbatzen nauzu, jauna. Zeure eskuinez salbatzen nauzu, jauna. Eskerrak ematen dizkizut, jauna, bihotz-bihotzez. Nire hitzak entzun dituzulako. Kantuz goratzen zaitut hain geruen aurrean, eta zure tenplu santurantz begira ospezten naiz. Zeure oinez salbatzen nauzu, jauna. Eskua luzatu eta salbatzen nauzu, dena egingo du jaunak nire alde. Jauna, zure maitasuna betikoa, ez utzi bertan bera zeure eskuen lana. Zeure eskuinez salbatzen nauzu, jauna. Egiaren espiritua bidaliko dizuet, dio jaunak. Argi datuko zaituzte egia beteraino. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, orain bidali ninduen aitagana noa, eta zuetako inork ez dit nora noan galdetzen. Baizik eta hori esan dizuedalako tristurak bete du zuen bihotza. Hala ere, egia diotzuet, hobe da zuentzat ni joatea, izan ere, joaten ez bainaiz, ez zaizu etorriko laguntzailea. Joaten manaiz ordea, bidali egingo dizuet. Ura etortzean, agerian jarriko du munduaren errua bekatuari, zuzentasunari eta epaiari buruz. Bekatuari buruz nigan sinesten ez duelako. Zuzentasunari buruz aitagana noalako, eta ez nauzue gehiago ikusiko. Epaiari buruz mundu honetako buruzagia jadanik gaitzetzia dagoelako. Jaunak esana, Jesusen zeruratzea edo igokundearen festa aurrean, estentzioaren festaren ateetan gaude, eta Jesus zerura joan aurretikan, bere apostoluei esandako hitz hauek entzun ditugu evangelioan, eta despedida honetan ikusten ditu apostolua triste daudela. Baino hitz horiek esaten dizkie Jesusek, komeni zaizue ni orain zerura joatea, komeni zaizue. Eta zergaitikan, bertatik Espiritu Santuaren doaia bidaliko digulako. Eta Espiritu Santuaren doai hori zergaiti da importantea. Dudarikan gabe Espiritu Santuak Jesusek ekarri digun salbamena bere osotasunera eramaten duelako gure bizitzan. Ze ez da nahikoa Jesusek gure alde bere bizitza ematea esanet, berak salbatu gaitu, eman digu, pekatutik askatu gaitu, baino gero dudarikan gabe salbamen hori geure gan egin behar da errealitate. Eta hori da Espiritu Santuak guregan egiten duen transformazioa. Eta horregaitikan Jesusek esaten digu, komeni zaizueni joatea orain, aitaren gana bueltatzea handikan Espiritu Santuaren doaia bidaliko dizuedalako. Hoy Jesucristo en el Evangelio
nos dice al despedir a sus discípulos que conviene que Él se marche, porque cuando Él vuelva al Padre nos enviará el don del Espíritu Santo, ¿no? ¿Y por qué esta conveniencia? ¿Por qué esta importancia del Espíritu Santo, ¿no?, en nuestra vida y en la vida de la Iglesia? Pues porque el Espíritu Santo es como la vida, el alma, ¿no?, de la Iglesia. Es decir, es el que va a llevar a cabo ahora a plenitud esa obra de la salvación de Jesucristo, que ya está realizada en la cruz. Ciertamente con su muerte y con su resurrección Jesucristo nos ha salvado, pero eso ahora se tiene que concretar y se tiene que realizar plenamente en la vida de cada uno de nosotros, en la vida de la Iglesia, que es el cuerpo místico de Cristo, pues a través de esa obra también del Espíritu Santo. Y ciertamente, pues eso se va realizando ahora en la Iglesia, porque el Espíritu Santo lo que hace es aumentar su presencia en este mundo, ¿no? Además de quedarse Jesucristo en la Eucaristía, también el Espíritu Santo que ha sido derramado ahora en el mundo y en la Iglesia, pues ciertamente en el corazón de cada uno de nosotros hemos recibido ya el Espíritu Santo, a la medida que nosotros le dejamos, a la medida que nosotros pues abrimos nuestras vidas, pues Él nos va también transformando, ¿no? Y va transformando también el mundo entero, y va anunciando también el amor de Dios y el Evangelio también por el mundo, a través también de cada uno de nosotros que ha recibido el don del Espíritu Santo, ¿no?, haciéndonos también a nosotros testigos para el mundo del amor de Dios, ¿no? Por eso es tan importante, ¿no?, recibir el Espíritu Santo, abrir nuestras vidas al Espíritu Santo, dejar que el Espíritu Santo actúe en nuestras vidas de manera plena, ¿no? Porque si Jesucristo, como el Hijo de Dios, pues estaba lleno del Espíritu Santo y hacía la voluntad del Padre, movido y fortalecido por el Espíritu Santo, ¿no?, pues ahora también Jesucristo, en la Iglesia y a través de la Iglesia, que es su cuerpo místico, derrama sobre la Iglesia este Espíritu Santo para que ahora en el mundo, pues Cristo vaya actuando y vaya llevando también esa obra de la salvación en nosotros y a través de nosotros también en el mundo entero, ¿no? Por eso, pues en estos días previos a la fiesta de Pentecostés también vamos preparando nuestro corazón al don del Espíritu Santo. Senideok, zuzendi ezaizkiogu jainkoari gure eskariak uste honez. Jainkoa isili dagoela iruditzeak edota guk nahi bezalako fruiturik ez ikusteak ez dezala Eliz elkartea etzipenera eraman, har dezala baizik espirituari begira, eskadi ezaiogun jaunari, agintarien eta handikien erazoak eta gehiegikeriak nozitzen dituzten harri eta gizakientzat izan gaitezera kristauok zenide errukitzu, eskadi ezaiogun jaunari, gaitz eta izurriteengatik, ez behar eta istripuengatik, lan gogor edo tratu txarrengatik, kartzela edo zigorrengatik sufritzen ari direnei luza diezaiegula kristauok laguntza bioz bera, eskadi ezaiogun jaunari, jaunaren mai inguruan bildu garenok zumat ezagula espiritua guregan deneko eta gurekinari deneko poza, eskadi ezaiogun jaunari, bidal ezazua eta guregana zeure Espiritu Santua, zuzen dena ikusaraz diezagun eta Jesusen jarrai bidean ibiltzeko sendo gaitzan. Jesukristo beraren bitartez.
Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jagoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizu urogi hau lurraren indarrak eta gizola lana sortu hau segingo zigu. Ziaren, ogi. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizu nardo hau matzundoaren indarrak eta gizola lana sortua. Segingo zeigu betiko zorionaren edari. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jagoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna Pasko misterio honengatik. Iguzu etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezegula beti ereko poza. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskinia izan den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Ura da opari bildotza, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregaitik, asko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregaiti dute beti zure aintzaren gorezpena kantatzen. Osana, Osana, zeruko jenetan, Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu, Santu, Santua, diren guztien jainko jauna, zerurrak beteri dauzka zure diztirak. Osana, Osana, zeruko jenetan. Osana, Osana, zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jenetan. Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz urutzera zikoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango den. Era berean, afalondoan, sarturik bizere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, zilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzu. Eta apalki eskatzen dizu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun oso, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, goikoaren ama Maria doatzuarekin. Gaur gogoan ditugu gure hildako zenide hauek, Francisco eta Juan Jose, eta hildako guztiak. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Hangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaigu zu hau egun honetako ira, barkatu gure zurrak, guk ere gure zortunei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Tera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu berrietza, zurea gozke eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuki, Eta zure espirituarekin. emaio zue pakea elkarri. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, hangoikoaren bildotza. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ni ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina ez azuiz bat eta zendatu.
biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Amen. Oiuka dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Bizi dira izarrak ta bizi hura, dena bizi itxaso lurrak. Oiuka dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Bizi zaigu gizona, bizi herria, denera zabaldu da bizi berria. Oiuka dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. De pastoaren arnazaz pizten da dena, jaio berritzen amets ta itxaropena. Oiuka dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitza, gure erospeneko harreman santuok irits diezaigutela bizitza honetarako laguntza eta betiereko poza. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, erenka zaitzatela jangoiko algustitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Salve Regina, Mater Misericordiae,